etorriga, zu geixa zautza. Zelan zauezan momentu hontan. Sentitzen naiz apur bat, ezakidala nora jo. Urte asko dara izu bai kanpun. Gentiaz normal egon dabe, ostra, kostau itxen dala bueltetia barriro rekonekteti. Integratzea bai, ze konexio asko galtzen dituzu. Gentik esaten da beni, ni bueltako nitzake gau minitzena, amaruten eukesena, ez dakizen Bai. nibete pentsot, ni ez. Benetan? LH eta DBH da horre dadin, igual eneban topetan espazio hortan, euneko unin nizeteko leko seguru bat. Kukaratxo bat za. Es como que siento que este verano está siendo el peor verano de mi vida. El peor. Berak Adibidez. sentitzen duena onartuko dugu. Ez duguna onartuko da nori eta nola esaten duen. Aitzi eta malen txikiei mezua. Lasai ze are mobidizio hauek ez dira inbesterako. Osea, ez zara horregatik hilko. Malen ezein kasetaritza, malen horreztuzu bierrito pauko, no seke. Daukagu gure programak eta gure programako katilua. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Bueno! Zer da? Hola, ¿qué pasa? Hola, Kariz, lanza. Oso ondo, oso pozik. Ni pixka nerviosa. Bai. Ama. Orain hori daukagu. Ja, eske oin daukeuz hor, ikusentzule danak. Azkenean lortu dugu, hainbeste espero genuen eta askatu dugun, bideo podcasta. Gure ametza izi, bakir zen hauen pentsetan, ni denbora osunda pentsa nostra male, noin kontrolobiko itxuaz, arpeixek doble, Ez. gestuk, aitzi, bai. Ez. Ze batzutan guk enklabe itxu berba, miraria zulertzega, eta batzan, ipintxo guz arpei batzuk, Claro. A ver. Orain pitido jartzen duenean Oianek, ze Oiane, por cierto, hortxe dago gure Oiane, maite zaitugu. Eta ondino ez teuke mikrofono txu, lortu bitzaule, berbaitxeko. Bai. Bueno, kontua da, pitido jartzen dugunean, o duenean, ahoan ere, jarri bar digula pixel bat. Eta, tak. Claro, hola, claro. Bueno, baina eske hori da entzulek eskatzen zutena. Oie, ikusi nahi zaituztet, ze nahi dut zuen aurpegi ikusi, eta normala beintxantzate, Claro. nipe nahiko neuke. Eta nibe oso posik, na. ke egocentrika, nik benaiko neuke neure aurpegi ikusi. Ez neuri, baina nik podimon ikustu itxoazen ni, no, ITV podcasten, bueno, ez ITV podcasten ez. ITV podcasten ez da irudixen. Ah, Baina podimon ikustu itxoazen nin podcastak, jo, ikusi txot. Bai, nik ere bai. Bueno, gero horra uste ditute. Bai, baina behintzet ikusten. Bai. Bueno, Malentxu, Oiane, Ai, ama, denboraldi berria. Demoraldi berria, berrikuntzak. Hori da, berri guztiarekin berrikuntza dator. Egitura barrixe. Egitura barrixe. Gonbidatu oso guaixe. Bueno, guaixek. Bai, Euskal Herrian ja pertsonai gutxi falta zaizkigu entrevistatzeko, así que Hori behar gisa. de bada repe izango dugu baten bat. Ja, Aitziber Garmendia 74. aldiz. Ekarriko gu. Hori da. Bueno, gaurko gonbidatu oso berezitxek izango di, ez? Bai. Gu garelako. Bueno, a ver, aitzi, baina esan emigu, gu gonbidatu izen garenetan, normalei gutxorradi buruz berba, edo gure bizitziai buruz, Bai. tal. Baina igual gaur komoduko elkarrezketa serixo bat, bueno, serixo ez dakiz izango dan, sekulo ez duguein. Bueno, pribatuan bai. Bai. Ze gu bastante malenkolika eta jartzen gara. Nahiko... Ba hori, elkarrizketa intensoak izate ditugu. Bai. Orduan, entzule izango diegu, hau ez dela izango la jauja beti bezala, bueno, a ver, jauja bai, baina esan nahi Jauja dut. bai. Izango duela muga bat, esan nahi dugu. Gonbidatua datorrenean, sekzioak izango direla kontrolatuago, denboraldetik ere finkatuago. Hor deukeu erlojo bat. Bai, hortxe. Orduaz, eta horri begire ongoa zeon ja, beretan sabizengo da, ordu bete, eta Ordu bete! Ordu bete! Ordu bete! Lehen izete zan, segun egune, segun gogu, Bai. segun zema juteakunagu. Oiane, espero dugu Oianek ez ateratzea eskopeta aurten, hortxe dauka armairuan, baina, bueno. Eta kontua da, Malen, esain nahi nuena da, adibidez, Eske benetan, zer Zer? dau, esto rekonositzen gure. Gidoia eta guzti. imprimiente. Eta letra da hemen, letra das. Bueno, a ver, gauza bat, osea, Letra das. galderas emaz. Bueno, kontua da, izabetu gaula sekzio berriak. Spoilerra egingo dugu kolaboratzailearena edo ze egingo dugu? Esango dugu. Bai, Zer? esan dugu. Izango dugu Arrosali hilabetean 3 eta Maria Blanco behin. Hilabeteak lau atalditu, 3 Arrosali eta behin Maria Blanco. Hori da. Arrosalik, Berrikuntzak eukiko txube bai. hori da. Arrosalik ekarriko dau gai bat,
eta gai horri buruz, hausnartuko gu, edo dana alako ingo gu, eta gero bebai, ostra, entzulian galderi esateko duke. Bai. Berrikuntzen artean. Atalero, entzulek, zuek, bidaliko diguzue bideo bat, galdera batekin, ojo, importante, galdera izan behar da, originala. Osa, ez digu balio, zein da zure kolore favoritu? Ez. Osa, izan behar da, trascendentala, edo igual tontakeria bat, baina originala dena. Orduan. Bai, originaltasune guai ongo da. Hori da. Eta egingo gunera entzulian galderi, atalan hasieran entzun, eta amaieran erantzun. Karo, spoiler. Alerta spoiler. Bueno, lehenengo esango gu, gaurko entzulian galderi, nire lagun batena dela, sin más. Hori esan behar, malen, podcastaren magia. Ez, lehenengo gu garenez, gure entornoko pertsona bada. Vale. Gainera bitxu, entornoko pertsoni entzuli eta badakitxeten ez ilusinio itxotzela nahi txesanotzen berai. Vale. Da betxo ikusiko gero bidixu, baina super original grabo dau. Bai, ikusi dut. Bai. Vale. Bueno, dauzkagu 4 minutu. Vale, haitzi, 4 minutu horretan slan joatzu di. Hori hitz egiteko. Ni sin más, ez naiz akordatzen, ez dut ezer egin, lan oso gutxi, eskertu dut asko, baina aspertu naiz ere bai, abildua autonomaren bizitza, eta egon naiz oporretan, pues por hacer algo. Por hacer algo. Oporrak, ez di oporrak. Ja. Baina bai, oporretan, bale? Bueno, bai, oporrak izan dira, ez dut ez esango. Egon naiz Mallorcan, Galizian, altsasun bizitzenago, ez dut bizitza sozial handirik egin, pues porque no me apetece mucho, egia da. Ez ezergatik, sin más, nahiago izan dut manga irakurtzen hasi naiz. Manga. Ostras. Manga. Me encanta Atelier of Witch Hat. Manga, vale. Me encanta irakurri behar duzue, anime aterako da 2025an, vale. Benetan irakurri, porque manga nik ez zuen irakurtzen, hasi nintzen para irakurtzen, baina... irakurtza gustatzen bazaizu irakurri. Vale. Bueno, eta listo, zuk zer, Malentxu? Baniku da ajetreu dukiot pixkat, jai bilina, ez da dukio porrik, superondo pasauot, gora bihotzak enegona, oso ondo, oso guai, baina intentzu. Oso. Ez da dukio porrik. Bai. Baina oso ondo berez, A ber, esan leike egonazla Euskal Herriko jai danetan. Altsasun ez. Vale, altsasun egozan Iker. Baina, bai. Noiz egon zen? Aurreko astin. Vale. Bueno. Bai, bueno, ez. Edo atemporada, ya está. Ja, ari gara liatzen. Baina, bai, esango neuke gonazela jai danetan. Eta salseo asko ukiot, jente asko zaukiot. A ber, bier eukiot, baina bier salseanti. Asko ligatu duzu, erreportera ditxaratxera moduan. Erreportari modun ligetan da, bai. Baina ez da erreportari zarelako. Malen zarelako baizik. Bueno, a ber, baina egunero herri diferente bata jaixeta, gentiai elkarrizketak enbitzez osatzenin, interakzioi bultzatzen dago horrek. Hombre, bai, baina esan nahi dut, izango bazina reportera bat, basura poltsa batekin buruan, pues ez dut. A ber, baina esatearen ezagot, Bai, baina, bueno, a ber, respentzau bez... Bueno, betiko moduan. Betiko moduan. Hori horrela da, bai. Bueno, a ber, haitzi emozionatu. Eben, fitxeoa, Bueno, ondo, sin más. Gure udako oso ondo. Bai. Eta gure ikasturtea serio hobeto, ze por fin gure ametsa lortugu, zeiz? Bai, ametsa. Bueno, orain ametsa da, askoz gehiago pagatzea. Non ikusten da. Ez dugu esan. Ez que oianek hor daukagu, la consejera del amor, daukagu @policía, eta oianek esan digu, esateko. Non ikusten da bideo podcast hau? Vale, Karis, hau ikusten da gazteako YouTubeen. Bai, ez da ondo ezagot, ez? Beste ingo beste ikusten, ez? Ez, momentuz ez. Osa, gauden fetxa honetan ez daukagu. Ideiarik hori horrela da, baina suposatzen dugu gazteako YouTubeen izango dela. Zuek bilatu. Eta listo. Suposatzen dugu gazteako YouTubeen, eta bai, zebeste inunetxat okurritzen, edo hemen, edo primeranen. Primeranen, ez, primeran ez, gazteako YouTube. Gazteako YouTube. Vale? Entzuteko beti bezala, ITV Podcast, Spotify, iVoox, ez dakit nork. Batek esan zidan, nik iVooxen etzuten zaituzte. iVoox, pero vamos a ver, baina si iVoox da, jo que sé, Jesucristoren garaikoa, ez dakit. Ez bakarrik hori, oza, nik eskeztot ez dautzen inor, iVoox daukenipe. Ja. Osa, ez dakit nun sartzen dan be. Bueno, total. Bai, total. Zezatan inoien? Kafe honek daukala kriston itxura txarra. Ja, basirako prepara dutzuten hau nio txarra boen. Bitxu, matxa karriot, Kariz? Hau matxa da? Bai, hombre, berdi zepetzazu dala ba. Ez que da berdi, da marroia da. Pure de calabacín? Marron tierra, ez dakit raroa da. Oi, que asco.
Bueno, total, Vale. gazteako YouTubeen aurten, gaztean behongo ga. Bai. Ordutene bardingin, pentsetot. Bai, eta gainera kolaboratzaile didan. Zu kolaboratzaile didan. Berez, asteazkenetan. Ostras, Ah, zertutan? Depende, asteazkenero ordu diferente batean. Baina, bueno, ez entzune, ez du merezi. En plan, izango da mierda bat. Buena berra, Ez entzun nire kolaborazioa dida, bai, oroar. Bai. Buena berra, itzi aurreko nahi zendu leheneko sekzinoi da superondo gozantia. Bai, super ondo, dortokek nola follatzen duten, jakitea zoragarri dago. Ba, super originala bitxatzate, kari. Bueno, sin más, hori, besterik gabe. Besterik. Vale, entzungo dugu, 10 minutu bat daukagu ja urrengo sekziora joateko, entzulearen aste honetako galdera zein den. Ia. Venga, Domitxu. ¿Cómo le ves? Eskak, egun benderako nori zeiniko bazieten, famoso ez dana, zein izango zieten. Es que zelako originala da nire Domitxu, tío. ¿Cómo la gusta, Cariño, eskerrik asko galderi gaitxuk mozutxu batzu bihaz. Eskerrik asko, Domi. Maite zaitugu. Ez dakit nola begiratu, dauzkagu hemen zazpirun kamara. Zein da nire kamari? Zein da zure kamari? Ez dakit, bueno. Eskerrik asko, Domi, hau, spoilerra izan da, ze bukaeran erantzungo dugu galdera hori gonbidatuarekin batera. Vale? Oso garela, claro. Bai. Vale, baina, urrengo sekzinoi emangotzeu paso. Bai. Egiturerekin jarraituko dugu. Ez duzu bere hau txarreparatu beharrik jakiteko WhatsApp audiokoa bera dela. Bere bizitzako soinu dandan takoiek markatzen dute erritmoa. Kauboi botak brilli soinekoarekin kombinatzen dakien bakarra da, Benidormeko senyora baten arima berdina du, eta ez dakizki bi esaldi lotzen tartean markina semein aipatu gabe. Langile bezain kaotikoa, bihotzagatik marrubi bat duena, zerbait du sakratua. Ez da deskantsua, ez da jainkoa, bere hilea da. Hori eta lagunen gurasoi ere, inkluso, inongo zentzurik ez duen goitizena jartzea. Chelsea, Sage, Melo, Karko, bere eslogana, hola Kariz! Hola, Karis. Edo, ontxe behitxukot izan liteke, aunque ahora nunca mire. Eskotek txakur baten izaera du, zoriontsu, lagunko, inofensiboa, eta labradorek bezala, berak ere, bere hilenia behar du ondoan. Eta bueno, hortzen agoni. Bera da, Euskal Herriko Sharpei Evans Malen Altura Biteri! Eskerrik asko, ze. Bueno, eskerrik asko, a ber. Eskerrik asko zure berba itxi guztabate Euskal Herriko Sharpei Evans, enitzen identifiketan bere izakeriaz, baina Rosi guzteate, eta Rubixi, tinta di bana. Basa, bueno, eta arro ere bai, Eta arro ere bai, hori da, Ia eskerrik ba, asko aitzitxu. Hain originala izan zeren, nire pasoarekin, nire aurkezpenarekin. Eta iaztule pasetatean, bai. Vale. Iori luze batekin etorri zen Nafarroako erreinutik Bilbora, baina orain Dora la Esploradoraren azenario bertsioa da, eta inoiz baino bilbotarragoa. Malaletxea du bai, baina zeitximetxi, deitu eta segituan ateratzen zaio bere alderik maitagarriena. Eta normalean, hola Malenas, izaten da bere malota hotxarekin erantzuten duena. Eguzkitako petaurrekoak jantzi eta robotaren dantzea egiten ikusi izan duzen noizbait, seguru, baina hori baino gehiago gustatzen zaio Urdaiazpiko kadioa jan eta azken zatitxoa eskolako parrillapean sartzea. Gero zatitxo hori hautz berde bilakatu eta Malenek txiste horri egunero barre egiteko. Kristina Janari dendaren eta Joseanen alaba da, baina ez du fruta gustoko. Xuxia eta igande goizetako Marianitoa bakarrik. Musika klasikoa gustatzen zaio, baina ordu txikietan bat jalen perreorik zaienak egiten ditu. Borrokalaria bezain originala, barregarria bezain lastangarria. Txiste honak egiten ditu bai, eta ondo fijatzen bazarete, zurikato pertsonifikatua da. Aitziber Garmendiarekin konfunditu izan badute ere, bera da, Aitziber Grados Muñoa! Me reporta en tu zona, cada día más culona. Bueno, vale, oso onda. Eskerrik asko, Identifikatu sentidoz da. Bai, batez ere zurikatoarekin, hori egia da. Jofek esan zuen. Altzari ez hartu Googleen zer dan zurikatu, zezgen gixen geupez sartu, eta fijau, ia itzin itxuri dauken badauketa. Bai, eskerrik asko, baletxo. Bueno. Bueno, eta entzulei esango diegu, hau izango dela. Gaurko gonbidatuk garelako gu. Bai, baina orokorrean, atalero, gonbidatuak izango duela aurkezpen original bat. Hori da, eta oso guai da, nire asko guzteate. Bai, hola emango diogu paso gonbidatuari, bai. Datorren ataletik aurrera ikusiko duzu, nola aurkezten dugun gonbidatu. Oso guai gatzen da. Eske beste podcast batzutan eitzen da eta asko guztabu izate beti. Bai. Beti nahi izaten jau, por fin. Originaltasuna behar da baina, Ja.
Bai. Ja. Bueno, eta besterik gabe, gu garen ez gonbidatuak, zuzenean joko dugu elkarrizketaren lehenengo blokera. Hain zuzen, gu gonbidatuak, gure arteko elkarrizketa izango da. Eta ikustena hemen galderatxo intenso batzuk aitzi. Nik esan bitzutela atalau erabaki gendu nin bisok eingo gendule, baina esala izango betiko atala gure gauza komentetako hasi sin más. Ja, en plan, preparatu gabe de, bueno, a ver, astotan zegin du. Udizela, no seke, izango, konteta gure juerga bat. Ez, erabaki gendu nin hau izango zala elkarrizketatxu bat. Bai. Ostra, esan eban, bai. Ia se kontetagunia zerrez, zamen galdera intensitu das. Intensitu das. Hau kipik kutren eta egin izan zuten, ez? Eta, bueno, bastante intensito. Aitzi presa busteko? Bai, puntu datera arte, bai, noski, ez? Vale. Denpora askoik ez daukeu, baina pixkat busteko beste bai. Vale. Zuaz hasiko nahi, itzitxo? Zu hasiko zara? Bueno, a ver. Vale, venga, si bota galdera, hola, apelo. Vale, a ver, Aitzi, gaur etorriga zu geixa zautza, eta entzulipe jakinen bidabez zuri buruz. Bai. Orduan, azteko galdetuko zut zelan zauesan momentu hontan. Baina benetan. Beno, pregunta. Baina benetan. Osea, ez da igual, zelan sentitzeza ez bakarrik gaur, orokorrin garai hontan. Zelan za? A ber, uda pasau dugu, eta niri uda orokorrean ez gustatzen. Egia da, harremana duela gero kolaboratzailearen tartean hartuko dugun gaiarekin, baina pasatzen zait, eta spoiler handirik egin gabe, udan asko aspertzen naizela. Orokorrean, jendeak egiten dituen planak ikusita eta konparatu egiten naiz, eta nire bizitza ez da horrelako festivala. Eta gaur nola nagoen, egia da, oso gustora nago, super gustora nago, eta bastante... Osea, hemen gaur grabatzea izaten ari da bastante lasaigarria edo deskonexio puntu bat. Ze, entzulek ere jakin dezaten, atzo defuntzio bat egon zen gure familian, eta hori, ona etorri behar gaur. Ondoz, esaten nuen, honek lagunduko dit deskonektatzen. Eta hori, ulertuko nezake ere baten bat ez balitz gai hau egiteko. Claro, normala da, baita ere. Miren kotxin oian egizatzet. Niri pasau eskero nik igual ezingo neukela, Bueno, a ber, ez dakit ba. Bueno, orduan triste, baina bizitza, ez horrelakoa da bizitza, denoi tokatuko zaigu, onartu behar, bizitzaren prozesu bat da, eta hori. Gero pozik ere bai, ze errutina asko gustatzen zait, nirea, romantizatu gabe. Eta iraia da zure ie favoritu, Kari? Zure ie favoritun gazta? Bai, hori da. Orduan, hori rutinara buelta eta ondo. Altsasun sentitzen naiz apur bat, ez dakidala nora jo, ez nau bertako giroak asko atraitzen. Horra joko gube bai, ze, Aitzi, zu nik ezautu zinu da zen unibertsiadin, eta akordetan etorri zinela altsasutik, hartu zendule Bilbon pisu, eta geroztik, zure rekuerdo duketena da, Aitzi Bilbon. Bilbon, bai. Ez bat urte, astebururo, plandanetan, baina Bilbon. Eta hor, erriminik esan du neukitzen, edo hor altzasuko tiradi, ze unigatzen. Bai, bueno, kontu da nik egoera, nire hitzetan latza pasanuela lagunekin eta kuadriarekin, eta orduan Bilbo izan zen como via de escape bat. Ni errefugiatzen nintzen hor Bilbon, eskusa zen altsasutik ez pasatzeko, lagunekin, movida ez, baina harreman asko hautsi nituen, betiko harremanak, lagun oso onak, eta orduan geratu nintzen apur bat kolgada, ez nekiela zer egin, nora jo, norekin, eta Bilbora. Eta pasada orain Bilbotik bueltatu, eta errealitatearen kontra topatu naizela, egia da, lehengo harreman horiek hautsi zirenak gaur egun ondo daudela, hau da ez dago inungo arazorik, harreman du egiten naiz pertsona horiekin, harreman zoragarria ona daukagu, eta apur bat adiskidetzen prozesu hortan. Baina, oraindik ere zaila izaten da. Osea, ez da zure zonaik seguruena, orduan ez ondino sentitzen hain zu hor. Ez. Eske gauzi da, urte asko dara izu bebai kanpun. Bai. Orduan oin buelte hau eran, eske ulertzot bebai gentiaz normal egon dabe, ostra, kostau itxen dala bueltetia barriro rekonekteti. Integratzea bai, ze konexio asko galtzen dituzu, berriko ohitura asko, rutina hoiek, bai,
kostatu egiten zait bizitza soziala egitea bertan, baina esandakoa, adiskidetzen ari naiz, eta gutxinaka, badaude egunak kriston antxetate soziala daukadala, hortaz ere asko ulertzen dut antxetate soziala duen jendea, ze hashtag humana, niri ere pasatzen zait, eta kriston presioa sentitzen dut zentzu hortan, ze mitika frase de, aitzi berko loketu eres, ez? Zuzaren irekia izan da edo... Ez dauka zerikusi. Ez daukazu lotxarik edo... Pues, niri bankura joatea eta bankuko gestio puta bat egitea, bai, kostatzen zait pila bat, eta oso gaizki pasatzen dut. Edo kalera atera eta begira da guzti horiek zure gain sentitzea, gero ez dizu inork begiratzen, baina hori, bai. Eta hori. Baina zuk, dinot, adibidez, garaion modun daukezuk gogun... hori Bilbora etorri zineneku, da altza zure jutia itxi zauntzeneku, zutzako momentu ontan zelan gogora eraztozu hori? Nik oso gaizki basa nuen, oso gaizki, bai. Etxean entzerratuta, bilatu nahian ere jende berrian lehengo harremanekin dituen konexio berdinak imposiblea da, ze bakoitzarekin harreman desberdin bat sortzen duzu momentuaren arabera, orduan, hori. Iluna baina hala ere, asko erakutsi dan prozesu bat, eta neure burua ere ezagutzera eraman nahuena. Eta Bilbok asko motzu. Baita ere, bai. Baina, bueno, altxasun neukan bezalakoa ez. Osea, oso zaila da, horrelako betiko harremanak berriro eraikitzea. Eta lagun berri asko dauzkat, eta zoragarriak direnak, zuek, adibidez, berriak. 3 urte, baina esan nahi dut, bai. Eta, bueno, nire kuadriaren arazoaz, uste dut, hitz egingo dugula beste atalen batean, igual kuadrillismoaz... Urtengo da. Aterako da. Eta, malen, nik galdetu nahi nizun... Ni guzti bina? Bai, zein izan da, esango zenuke, izan dela, zure bizitzako unerik bajuena edo tristeena, adibidez. Zuzarenarekin, lanbitika frase, hain alaia eta bizitza daukazula barrutik eta kanpora ere transmititzen duzula. Ostra, ontxe igual pentsan hasitxe, egisa orokorrin beti egonazela, orokortasun baten posik eta ondo. Baina oin biztiatzera botata, jentik esan da beni, ni bueltoko nitzake, uminitzena, amarruten eukezena, ez dakizen nibeti pentsot, ni ez. Benetan? Bai, ondo, bizizen ebanda hori, baina niko goratzo eta dibez LH eta DBH eta oso epoka raru, nire buruaz oso insegura, ez insegura beti mundu zu pentsan da bena, itxate guztan nire hori. Fizikoki. Ez insegura zentzu hortan, insegura, igual, gentiaz relazionetako da igual ez hainbeste seguriade, o enebala izten neupen nire izetia hainbeste urtetan, eneban hainbeste zautzen nire buru, igual enebala hainbeste beto paulekuo, igual pixkatolan ikusto lengon malen, orduan urtik pasauala, eta nire buru geixa zautuala, benetan ikustot, esentzixataten junazela, eta orduan zori xontzuan azela. Bueno, hori bada pertsonalitatearen evoluzio bat, ez? Osea, ezagutzen goaz, eta gure niaren inguruko informazio gehiago badaukagu, autopertzepzioa, gauza horiek 10 urterekin, ez ara konsiente, ez? Niri LH eta DBH da horre dadin kostetaten pilo bat, ez da kostet izan, baina igual eneban topetan espazio hortan, euneko unin nizeteko leko seguru bat. Eta gerora, batxiergun jente geixa osautu eran, edo neupe gero beste eskolako katxalin da leirea, zautu nitxunin da horrekin lokala hartu eta ez dakizer, hor janeu junitzen, listo, gero eta espazio segura hoina, malen izeneike, jentik benetan nina zemo maitzen hau, pixkat holan. Eta gaur egun bezentitzot, espana sentitzen espazio seguru baten, ez totela ataten benetako ni, hori ondino pastaten. Hombre, baina hori ez da raroa, ez? Osea, ez dago gaizki, esan nahi dut. Oikoena da zu izatea eroso zauden leku batean. Eroso zauden leku hortan, zu izatea zaila da ateratzea hori, ez? Asuntu da, klaro, zu ez pasa komoda sentitzen, eta horrek invalidetan boitxu zure jarrera batzuk edo ez potzu izten larregi emoten, ez hau ez laizten zure esku, bestien esku hau ez laizten, orduan ez izu zure dana emon, imagina badibez juteza dela, biher barri bata. Eta zona hortan ez dela inkomoda sentitzen. Nik igual jaziot erakutzi nire talento dana. Eta orduan ezineik erakutzi bakarrik beste pertsonen eskuiztotelako hori. Orduan nadibez hori nahi nahiko neuke soluzionau, baina banabil. Ez que prozesu irekaspen bat da.
egia da. Eta garai emozionalaren arabera, zu adibidez oso irekia izan da, eta oso naturala, eta ez dizula importa nor daukazu inguruan, zara zu, eta mundua jaten duzu, baina emozionalki nola zaudenaren arabera, hori da, aipatu dudan presio hori de, tia, zuzarenarekin, nola ari zara influenziatzen honen gatik. Eta hori esaldi xepio bat entzun izan eupe, Zuzarenas, ja. Bueno, hashtag humana. Hashtag humana, eta rolak besortzen dile, nik bai pentsot bai dauketela rol bat, adibidez, kuadrian eta holan, igual nire rola bai badala beti ondo, positiba, posik, ondo, venga, guazen eska, guazen hau itxa, guazen besti itxa, pixkan nire rola. Orduan, hori eitzen espot, igual, malen, zer. Izan daiteke, bai. Jo, denbora daukagu, oiane, bai. Bos minutu, bale. Kontatu nahi nuen, honekin lotuta, apur bat, duela gutxi lagun bati kontatu nion, sentitzen naizela oso betea, esan nahi dut. Dauzkadala gauza asko kontatzeko nire... Bueno, ni geratzen naiz jendearekin, ez? Eta, zuekin adibidez ezait pasatzen. Ze zuekin nire bizitza kontatzen dizuet, anekdotan, no kaiamos, ondo. Baina, orokorrean, altxasuko lagunekin eta, pasatzen zait, ez dudala nire inguruan ezer kontatu nahi. Osea, nahiago mugatzen naiz besteena entzutera. Osea, adibidez, eman didate super berri on bat. Berri ona zuei bai kontatuko dizuet. Baina altxasuko lagunekin pasatzen zait, ez dudala pesada izan nahi. Osea, ez nago eroso nire inguruan izketan, ezaki zergatik. Eta, de hecho, horren kontura, ilusioak eta bizitzen ditudanean barrutik, ez ditut, ezakit nola exteriorizatu kanpora. Badakizu? Bai, ulertzot joa itzi ba hori. Osea, ezakit emozio hori nola trasladatu de. Bale, superberri hona tal, hartu zaituzte hemen, zu superpozik zaude, baina ezakit nola kontatu jendeari. Ez que nik ustot lotzotela hau, nik lehen esplikagoten egoriaz, dala, benetan gustora eta komoda zau esan zona baten. Claro. Ez que ilusinei barron daukesunin, ez que urten eitxatzu ezati. Claro. Ai, ama, ez que hau pasa baten, no seke, ez que derrigor urtetatzu, baina igual ez pasa inkomoda. Bai, eta sentitzen naiz como pertsona hotz bat, porque barrutik bai badaukat, baina kanpora begira ez dut esan nahi, porque pertsona astuna sentitzen naiz, edo pentsatu dutelako behar bada nire inguruko gauza asko kontatzen ditudala, edo... Osa, ez da beldurra epaitua izatearena, Osa, hori ez, porque zait importa. Bueno, bai importa zait, baino kasu hontan esan nahi dut. Ezakit ilusioak esteriorizatzen, eta da como, vale, bai, ondo, hemen hartu izut, bai. Baina berez, super albiste hona da, ezakit. Hori pixkati gertotzen eupe batzutan, baina... Como que ez diot, merezi duen importantzia ematen. Ja. Ezakit. Baina nik pentsot hori bebai dala, a ber, igual ez tozuleko zeupe nahi izeten benetan gauzak ikusi artea, pasau arte eta orin arte, igual, bueno, ya está, larri ilusión, igual hori bilurrei izeten da, ez dakit. Barrera bat izan daiteke igual. Gauzak hain intenso ez bizina izatea por si... Ez que niri adibes akordetate o okurritzate, igual imaginau, esatozkue, vale, esatozkue eventon batago izla, oso zeitxago izla, o auskalo, o benetan zabizen, nobedade barri badauela. Eta nik, itzela, bai. Bueno, malen, tranquil, baina, a ver, lasai, orain di no seke. Bai, puede ser. Ez dakit. Zakit, raroa da, psikologora joan behar naiz, hori ere egia da. Osea, ondo nago, baina bai egia da honek afektatzen didala. Bale, nik aldetu nahi nizun, malen, ze uste dut zure presentzia orokorrean hemen, eta edozein taldetan superberezia dela, osea, ezakit nola esan, ez zara desaperzibitua pasatzen. Ez zara mitika persona bai, gaude kuadrillan, eta no seke, eta malen. Eta malen, sortxe dago, ez. Osa, malen, nire ustez, Eta nire ustez... Bai, eta zu niri, bueno. A ver, nos liamos, Si quieres, bueno, vale, temporada honetan bai. Vale, galdetu nahi izun horren aria, hori nire pertzepzioa, zurea zein da, ze uste duzu jasotzen duela jendeak zugandik, oroar? A ber, nik pentsetot, eske, lehenko komento goten rolaz belotuten, nik pentsetot pixkat bana zela, igual, beti posik eta ondo, eta ilusinoi eukitxot asko,
aurrekun pertsona, lagun batek erazten, malen, eskezu biziza ilusioekin, eske egixe da. Eukitxot ilusioa da gero beste bat hartzot. Da horre helburun, venga, da gero beste bat, da gero beste bat. Orduan igual pixkat, esango neuke alde hori hartzotela lagunengan, eta igual gentiaz. Baina gero beste batzutan, bi errezetot bebai, beste baton batek, esati, malen, bai, hori oso ondo, baina, tranquil. Baina, hori ez da txarra. Bai, baina, ez dakit, oreka bat bebida batzutan, ni beti nahiko fantasiozio, nahiko ilusionadio, nahiko intensio, ez dakit. Baina hori ona da, oza, positiboa da. Ona da, baina, ez que adibidez pastate, aurreko baten amaiko mentonotzela, uda hontan be adibidez, hain biziziot, intensoki, eta intenso dana, eta hainbeste gauza, eta dana posik, eta hon geixa, eta ara, eta hona da bestera, da ez teuke segundo bape libre, eta hori atzenin adiktibo itxate. Baina, ostras, eske, ena bajatzen amendik, eta eske ez dut deskantzetan mentalki, ez energetikoki, denbora osun, venga, da heldu asteburu da, guazen, ara, da hona da bestera, asteburu pasa, juerga, eta gero beste bierba, eta gero, holan, da gatuarik. Eta, ostra, atzenin eski momento bat, eltzen da esadozune, ostra, eski igual biot bebai lasaitzi, eta ondo da intensoki bizizeti, baina montaña rusan denbora osun goixen egoti be. Ja. Ez dakit. Estimulu hoietara oitzea, igual, ezakize puntutara arte. Eske drogi da, hori. Bai, eske gero, estimulu hoiek hartuta badago jendea gero ez dakiela ez egin gabe egoten. Ja. Ez egin gabe diot, aulki batean, itxasoari begira, ja. Izilik, osea, hori ere egiten jakin behar da. Claro, baietz. Bai. Bueno, ez duenak egin nahi ez egiteko, osea, eta ere hemen askatasuna, Zelan zan TikToken agertu baten, zeren hori, adikto ala dopamina. Dopamina. Adikta ala dopamina, pixkat igual bana, adikta ala dopamina. Oingo dan deskubriduot, geixen bana zela. Mundu guztiak dauka adikzioa. Bai, a ber, osea, mobiaz da bizigaren egin, eporo zunbiguz, ozer, hori argi da. Baina... Bai, horregatik gustatzen zaizkigu estimuloiek, larrua jotzea, plazerra, lagunekin eroso zaudenean parrandan ateratzea, jatea, osea, orokorrean. Dana gauza divertiuk eta guaixek eitxi. Bueno, Malen, eta ja bukatzeko, ze denbora gutxi daukagu tarte honetan, galdera, pentsatu zurekin gaizki jokatu duen pertsona batengan, eta izena esan gabe, bera deskribatu gabe, aprobetxatu tarte hau, mezu zuzen bat botatzeko. Nahi duzu da? Esan dezakezu nahi baduzu. Reels pertsonanek izena eta bizena duka baina ez dugu esango? Efectivamente, benda Opel Corsa, esan dezakezu ere bai, Vale, zein da nire kamari, oia? Hori da nire Super, zein da nire kamara. Zein da nire kamara. Deitu dizaiokegu oianeri, super deituko jo. Super, hori da nire kamara, vale. Akorda bate momentu ontan pertsona bat. Kukaratxo! Badakigu zein den pertsona hori, baina ez noa izenik izatera. Vale. Bai, esango dugu eta pitido eta pixel. Vale. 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 Kukaratxo bat za. Hala, ahí lo llevas. Venga. Ya está. Hori da esango duan gauza bakar. Listo, emongo detalle geixa, listo. Mezu hau bialduta gero, guazen jarraitzera talarekin. Bai. Ia da. Arrozali. Gastroenteritisa baino kerragoa den robota. Bueno, aitzi. Bai. Jarraitza goiz gaurko atalaz, gaur inoz baino gehitxoaga busten. Edo, bueno, zinbaz elkarrizketa pertsonal baten bidi hartzen doi hau bat altxoi. Jendeari interesatuko zaio? Ez, baina, bueno, bardit da, hobeto. Ez du importa, berdin, pagatu behar digute, así que. Kontu da, oin, datorrela, Arrozalin, eta daukela gutzako galderatxo bat. Eta gai bat, debatitzeko, guazen ikusta ber. Hasieran uste dut esan dugula, baina Rosalik ekarriko ditu sare sozialetako bideoak, guk hausnartzeko, eta bar. Bai. Osa, beti joko duela, etorriko da baliabideren batek. That's true. Bideo bat, argazki bat, esaldi bat, dena delakoa. Ia da. Itzuli naiz azeritxoak. Faltan bota nauzue. Badakitez nauzuela kontratatu baina ni autogonbidatu naiz. Konfiantzak nazka ematen du bai, baina zuek gehiago. Ezer moduzu da. No sepake pregunto sarreran horren txapa eman duzu eta. Bueno, nik solariuma etxean egin dut zoko pare batekin. Eta bazarreko pisinakin. Pesadak. Ia, nik abrikoiz influencerrak TikTokera igo zuen bideoaren arira galdetuko dizuet. Berak hausnartutakoarekin empatizatzen duzue. Horrela sentitu izan zarete sekula, ez duzuela bizitzen zareten hori. Zorionekoa bada ere, apreziatzen jakin,
bideoa jarriko dizuet eta ondoren ia zer deritzo zuen. La egurre. Vale, zure aurpegia, Malen? Hoxe itxik esatzuta zeran kontrolan bikotela oin bidixun. Arpexek ipintxiz, ezke urten eitxate. Bueno, zuelek, naturalak izan barra. Bai, naturala, baina bazuan, karo, keston karetuak gero, jentike screenshot ingotzen. Bideoa ikusi egingo dugu lehenengo, entzulek jakin dezaten, zertaz ari garen. Voy a decir una unpopular opinion y si queréis funarme, porque seguramente me lo merezca. Es como que siento que este verano está siendo el peor verano de mi vida. ¡El peor! Hasta el verano del COVID fue mejor que este. Y es que, no sé si os pasa, ¿vale? Eso tendrá un nombre, ¿vale? Un nombre, como inconformista con la vida. Pero es como que el verano pasado estuve todo el verano en Bali. ¿Qué pasa? Que este verano estoy todo el verano en Andorra y pues se me queda como... me falta algo. Ia ba, meloia daukagu hemen. Meloia daukagu hemen, aitzi, eta pixkat badauka zer ikusi xelen berbetan egoganen gaixei buruz, bueno, lotura txiki bat egileike, baina ez da, nik aitxetu dutena ez da hori. Ez, ja, ulertzen dut. Oporrik barik egon hau da oso eta egon neike eta oso pozik. Hori ez da gauzi. Baina orokorrin bai bada insatisfakzio edo asetze falta orokor bat gizartina. Bai, bueno, a ber, ez dakit ni gizartearen inguruan hitz egitera atrebitzen naizen, ze orokorregia da ere bai, nik esango dut. Bai, baina egixe da, geroa eta estimulo geixa eukitxa oitzegaren egin, hori jarrerioi be, normala hau eizeleikela. Ze oitzega, eta ia ordu normaliza hoitxogu, eta ia gitxe baloretogu. Bai, hor ere sartzen da, importante, konparazioak gaur egun sare sozialetan ikuste ditugu gauza asko, bidaiak, lagun arteko topaketak, oporrak jasan ditut, jatera joatea ezakin, nora, hau erosi, arropa ezakiz zer, eta gero esan bidea kapitalismoa, kapitalismo itzela, eta gero esan bidea bebai, baina sare sozialetako askotan geixena guzurri izeten dala, igual, imaginau, argazki bat, palmera batzukin ez dakin nun. Igual... Kriston Photoshopa da. Ez, igual aeroportora juza momentu hortan urten eiza palmera bati argazki xatatze zu da bierren bizu da txapiro biza. Osa, eske... bai, ez da maiteke. Bueno, kontua da, nik Abril Colsena onartuko dut, esan nahi dut, bera horrela sentitzen bada, eitia, osea, vale. Baina, okerrik, etxoinik ez dut bukatu, kontua da, zu horrela sentitzen bazara, vale, osea, nik ez dizut esango nola sentitu barzaren, baina egia da, mezu hori horrela helarazteak, arazoak izan ditzakela beste pertsona batzuengan, aipatu denagatik, konparazioengatik. Hau da, zoragarri estupendo, zuk pentsatzen baduzu aurreko udan zoragarriago egon zinela, ze, sorpresa, balin egon zinen 2 hilabetez, hombre. Eta oingun bakarrik astebete Balin, astebete Milanen, astebete ez dakit. Parisen, bueno. Londres, Amonaren etxean, bueno. Ez que niri hemen bentsantzatena da, bale, danok kejo geinke, ena hori izaten, danok kejo geinke, da egisa batzun kejak asko etxorradi hauek dile beste batzuena, baina hori ezilek ez etzik esan, baina, oza, imaginau, ezinek kejau, opor gitxi deukazela, eta 2 hilabeteko oporrak euki, zu nire album baza, oporrik euki barik. Ulertzazu? Karo, bai, hori da, esan nahi dudana. Oezinek kejau, esaten, euskalo, jo, eske bakarrik, irulekotatik deitxuztie bierra itxeko, da zuri espatzu inundik deitxu. Karo, kontua da, berak sentitzen duena onartuko dugu, ez duguna onartuko da, nori eta nola esaten duen. Porque hori ikuste dute milioika pertsonek, baina adibidez tipa horrek esan izan balio bere lagunari egoera berdinan dagoenean, esaiozu, baina zuk esan dakoa. Nik orain esaten badizut, edo zuk esaten badiazu, bai, nik uda hontan ez dut oporrik izan. Eta nik esate dizut, nik kristona eta aspertu naiz eta guzti, ojala lanean egon. Bueno, a ber, esango nizuk ere, bai. Baina diferenti da, behitxu, adibidez, andereñuk, irakaslik, 2 eta piko kitxo ez oporrak. Batzuk esango dabe, motxak ez da ize. Tani albonolan, hola. Claro, bai, hori da. Enauela ezer txarrik esaten, ulertzot euren kejibe, bueno, naupe batxierrin igual esango nahan, udi motxa sala. Bai, baina, horregatik ni uda hontan gaizki sentitu naiz, gaizki sentitzeagatik. Gaizki sentitu naiz, gaizki sentitzeagatik. Porque... aspertuta ez nekien zer egin, norekin atera, nola bete denbora, baina kriston privilegioa da lanik ez egitea. Zure etxean egon, nahi duzunean egin hau, bestea, nahi duzunean ezakin nora joan, ezakiz zer. Bueno, haitze, baina eski igual zutzako ez, eski hori be,
Osa, batzuk igual nahi xadabe udan oporretan egon, eta beste batzuk igual nahi xadabe udan ez dakizetan egon, beste batzuk eski ez dakit. Osa, batzuk guztiako kanpora juti, beste batzuk nahi xadabe errixen gatu. Bai, baina posible da ere, bai, oporretara joan, imaginate, zoaz, jo que se, Menorkara, eta suposatzen da oporrak delako erromantizatuta daude, bueno, zoragarri, ze oporrak dira, baina adibidez bidai horretan ez daudela ondo. Edo ez duzula ondo pasatzen, edo dena delakoa. Eta hori bai hartzogule askotan, imposibletzat. Osa, Claro. ni jute mana oporreta lagunekin, Marbella derrigor superondo pasabiot eta munduko viaje honen Claro. ezin bida. Eta ez bada, Claro. Eta bakarrik oporretara joan zarelako eta hortarako privilegioa izan duzulako ospatu eta zoriontsu egon barzara, ba, bueno, behar bada, ez. Konsientizara privilegio hori izan duzula, baina izan liteke horrek ez zaituela asetu, pues, por A, por B, o edo zergatik. gero bebai pasetan da, eta hau askotan influencerri bientzut ziet, esaten da bela, jo, eske, badakit oso privilegia inazela, eta horredun ez da nahi kejau, baina ez ga esaten privilegia dizetearen ezileikenik kejau. Ze hori beholan da. Ze bakotxak beren baian bere keja daukez. Bai. Karo, eske beti ongo da nonor zu baino txartua dauena, hori argi da. Baina, a ber, eske gauzea nun eta zelan esatozun. Bai, hori da. Total. Ez dakite onda usnartu dugun, edo ian ezuk zer diozu. Bai. Konklusinei da, Abril Kolsek hori bidixo ez bala igobier, baina bai igobiban ze kampaina publizitarixo bat zan. Ai, bala, hostia. Baina hori zen kixeno? Ez. Ez nekien, como kampaina... Bai, ba, a ber, gerora, bueno, a ber, ez dakite gixedan edo ez, oia? Oiak dino... Oia nola. Bueno, gauzira hori bidixo igo, eta ez dakizen denpora Abril Kolsek ezabala, ba, kampaina publizitarixo baten parte Bai. izen da bideu, ez dakizer, eta como que lortu bela hainbeste gente mobilizeti da bidixo horren ba, kontra edo, ez dakizen bat, Hate edo erantzun edo. Pio bat erantzun eukitxi, hori da. Baina kanpainaren helburua zein zen? Nor zen... kanpaini, baina kanpaina bat izizala esaban, ez? Oianek dio, uste duela aplikazio bat dela bidaiak organizatzeko, eta ez, edo lako Ekintzak eitzeko. Edo ekintzak egiteko. Bai. Vale, bueno. Bueno, sin más, guk hausnartu dugu, eta hausnartzen jarraituko dugu, zeurrengo tartean, oraindik ere intensago jarriko gara. Juhu. Zer diogu? Zer diozu? Bueno, hementxe gaude, eta hausnarketa guzti hauetan, urrengo gaia, edo bigarren elkarrizketa bigarren elkarrizketa blokea, izango da gehiago gai baten inguruan. Hau gaur eta orokorrean gonbidatu guztiekin, Eta gaurko, erabaki dugu, hitz egitea Aitziber eta Malen txikitako pertsona hoien inguruan. Zer esango genioke gure txikitako bertsioari. Zehazki jartzen du, Aitzi eta Malen txikiei mezua. Zer esango genioke? Txikiei edo nerabei. Nerabei. Bueno, a ber, txiki. Ez que Malen bosturteko miai gauza gitxitxoa esango neukixo, ez Malen amaseiko baino. Ja, egia da. Bueno. Txiki, bosturtekoa izango neukixo ondo pasau. Da, ibili errekreun, da... Olastu. Oroar, zer esango zenioke orduan zure 15 urteko bertsio horri? 15 urteko bertsio horri. Bai. Es que gainera da... Nadie pasa de esta esquina, aquí mandan las divinas, porque somos gasolina, gasolina de verdad. Vale, bueno, a ver, vale. Es que gainera da, enlazaute, lehen berbetan egogaren gaixaz. Bai, ninengoan nola en plan de, Malen, tio, si aurrengoan izan behar da. Bai, kontoretu barik ezat. Bai, lasai. Es que garai hori zen da igual... Bai, bajuena. A ber, nik 15 urteko Maleni azteko esango neukixo. Malen, tranquil eta sinestu zugan zedana super ondo jongo da eta dana zeuk más o menos nahi zumodun jongo da, baina hortako importanti da zure esentzixe atati leko danetan, eta izeti zu bardin da maitxeko zaitxuen, ez gustauko akuen bestiei, ez izen zu, eta jarraitzu zure ametzak. Hori izango neukixo. Baina, ematen du txikitako horrek entzune egin zaituela, porque literal horrela da, ez? Zai, zure esentzia hor badaukazu eta ikusi egiten da. Ez dakit. Igual 16az, oza, kostauiate gero eta geixa atati, baina igual 16az ondino ene bana inbesta ataten. Eta ez pentsau, ez to konsiretan pertsona seguro bat ditzenik
Oin atzera behitxute ez dut ikusten. Eta neuken nire buruangan konfixantza askoik bez. Así que niko esango neukixo. Malen, tranquil eta animo. Eta izan, zeu. Vale. Zukari. Ezakit. Nik esango, no sé, hola, lasaiz are mobidizio hauek ez dira inbesterako, osea, ez zara horregatik hilko, en plan, beti pentsatzen genuen kriston arazo izango zirela arenas mobilizaz horiek, baina ez. Gero esango nioke, lagunak ez direla betirako ere bai, eta gaur egun ere pentsatzen dut. Harremanak, bai. Bueno, harremanak edo... hombre, a ber, gustatuko litzaidak pentsatzea baietz, baina beste realitate batekin egin du topo. Jala, zuekin adibidez, harreman hau betirako izatea, nahi bai, eta horretarako lan egingo dugu, baina konstiente izatea, izan daitekela, ezetz, zerbaitengatik puskatzea, alba da, konpondu, hitz egin, eta gauza horiek. Sin más, abisu bat, de gozatu momentua. Bai, adibidez. Gozatu momentua, eta etortzen dena, etorriko da. Hoixe. Gero ze gehiago esango nioke. Adibidez, mutilak bakarrik ez zaizkizu zertan gustatu behar, adibidez, zenik 16 urterekin ez nuen planteatu neskak. Bueno, planteatu eta ez zaizkit neskak gustatzen planteatu nuelako. Baina aukera bat ikusi nuen hor, naturalki, eta, puede ser baietz. Gero, ze gehiago esango nioke, zure irakasleei hainbeste kasurik ez egin. Bitxo, hori neupe esango neukixo. Porketela, marinera, osea, bueno. A ber, eser txarrik ez, baina adibidez, akordetana niri batxierrin, esan eban momentun, zen ikasiratik nekixen eta oso argi kasetaritza. Malen ezein kasetaritza, malen horreztu zubierrito pauko, no seke. Ezen ebalako topauko nik, ezeuelako eta ez balako merezi eta karreri oso mierdizala. Gira, daukagu gure programak eta gure programako katilua. Eskerrak, beten eban, a ber. Gure irakasle A ber, bueno. Eta hau euko espagendu be, jarretxuko neukela, pentsan, ondo inebala, a ber, hori nahi baneban, nahi txobeto edo txartu adurten, hoixe nahi neban bertan momentun eta listo. Ja, tia, baina badago baldintzatzen, pertsona horiek baldintzatzen duten, ikusten nahi dut, jende askok, beste bide bat hartzen du, ez dutelako babestu, erabaki hortan, eta... Bai, bitxu, zentzu hortan, terki zenitzen, da eskerrak terki zenitzen, bai, nik kasetaritza eta punto, eta bardindozte, zezatozte, zuen bardindozte danak. Eta gero ere bai, jendeari esango diogu ze, ikasle askok ikusten gaituzte ere bai, egia da, ikasten dugun horretan beti pentsatzen dugula. Bale, etorkizunean estabilidade bat izango duena, ezakizer, bale, hori ere baloratu. Baina egia da, bizitza luzea dela, eta dauzkazula zazpireun urte nahi baduzu honetan sartu, eta gero ateratzeko, aldatzeko, usteko, esan nahi dut. Ez duzu zertan behar... Eta bier fijo bat opetako baukeu nahi bague. Ez que, klaro, ni oraintxe bertan nagoen lekuan, kriston privilegiatua, gure programa, ez dakizer, ni oraindik ere nago pentsatzen, sartzen hankatxo bat ostalaritzan adibidez. Ze bada, batzutan nahiko zaila, gestionatzea, orain hau, 3 hilabete barru ezak, txika, sartuko naiz, batean, eta tapatu dut supermerkatuaren publia ez egiteko. Baina hori, zan nahi dut. Hori, sin más. Aldatu daitezkela gauzak. Eta bebai esango neukixo, bueno, eske orokorrin esango neuke, zone gainera morru motozte, nitzako bizitzan hartzen din harreman eta sortzen din binkulo mota danak zaintzeko dile. Ez tala, nik ez dut ulertzen nahi bez, genti, venga, pilo bat gente bizitzan sartzen da bena, da gero igual ez da bena hartzen responsabilidadi o bakotxai dediketako denpori bierra ez dakizer. Ez dakit, ulertzeko harremanak atzenin lanketa mono, bier, bai, ezke bai bada biertxo bat. Ez tala, venga, ona asako jentea zerutena, ez dakizer, bai, bale oso ondo, baina benetan eraikin nahi din harremanak, benetan kurrau. Bai, aipatu nahi nuen baita ere, esango niokela, oso arro nagoela nola, txikitan ere nola, bai jarraitu izan dut beti hartaldea, hori txikitako kontu bat da, baina egia da nik identifikatzen dudala itziber txikia hartaldearen barruan, hartaldea inbeste jarraitu gabe. Eta behar bada horregatik ere,
bueno, pasa izan zaidana, zen nahiago dut bakarrik egon subnormalen artean bizi baino, hori horrela da, baina subnormalen edo subnormalen gandik urrun bizitzen ere, bakarrik, jakin behar da. Osea, hori ere egia da. Baina badago subnormalen artean bizitzea nahiago duenik. Pero así nos va, así nos va. Baina gerora oso txartu urtean da, Ze hartaldian esasune, bitxu, akordetana, gutxik iso eginen gara isen, bihozan iginela hartaldetik nahiko ardibaltzenak, eta guri ustozkun ardure. Osea, eta hau klaseko baton batek entzuden badau, jakingo dago landala, guri ustozkun ardure. Jakin zazu kabroi bat izan zehar. Ez, baina, bueno, guk igual ez gendun jarraitzen hain beste hartaldi, eta igual infantia hau eginen, o diferentzia hau eginen, o beste plan mota batzu guzteak usen, eta horretxi esentzisei buruz nabil. Hori mantentzita, jarraitzita, izen geu da... Bai. Da eskerrak ez gendule hartaldi jarraitzu haitzi. Eske jarraitzu Hombre, nik esango dut jarraitu bai, momenturen batean bai. Baina horrela eraikia dagoelako harremanen sistema hori, eta beti talde batean, beti jende berdinarekin, horrela dago más o menos. Orduan, hortik irtetzea ere zaila izaten da. Aipatu nahi nuen ere, bueno, triste edo, bai damutzen naizela, naiz eta nahi gabe egindako gauza batekin, eta hau hartaldea jarraitzeagatik ere izan zen. Zer? Klasean bullyinga edo iraindu izan zuten pertsona hori, ze beti zeuden bi edo hiru edo ez dakit norenganako, gorputzarenganako komentarioak egiten zirenean, eta apoiatu ez nituen bai, aurrera, baina ere ez nien aurpegia jartzen, edo, osea, esan nahi dut, ez nien ez esaten. Osea, ez nuen hori gaur egun gelditzen. bai atazu hori faseti, Bai, hori gaur egun, baina personalitate eraikiago bat daukadalako, 5 urte barru eraikiago egongo dena, baina txikitan muga jartzea hor, esatea, tio, pasatzen ari zarete pertsona honekin. Baina, damutzen naiz, baina aldi berean ulertzen dut. Zesandakoa, ez duzu hain garatua izaera edo pertsonalitate hori, eta ezara gai aurpegiratzeko beste jendeari hau. Ja. Zaukazu indar hori. Eta, ber, aparte, eske edade hortan pentseo zune da, ama bakarri gatu neike, ama... Eske biurren mototzu. Claro. Eske zuk imaginatu, 15 urterekin kuadriari gabe, jende pila bat dago horrela. 15 urterekin, 25 urterekin, edo 35 urterekin. Herri batean. Imaginatu. Bai, eta etorteat ez batzuk burure, tokau algatzolako egoera bat, eta atzenin, eske positiboena da, norbera izen da, topau alba dau entorno bat. Benetan gustora sentitzen dana, bardin da betiko lagune badi, bardin da unibertsitateko jenti bada, bardin da, eske pekineku bada, baina gustora sentitzen zaren talde bat topeti. Bai, hori da. Oso garrantzitsua da hori. Eta oian eda esaten, ja, holanda bileitzen, ja, ezigule jarraitxo, bale, oia? Esalditxo batekin itxi dezaket, bale, 15 edo, ez dakit, 12 edo urteko aitzi berri, hori, esango nioke. Bueno, ez hori azteko, ez erretzeko. Ez que zelan probatzen duen. Ez que bitxu, aitzi, ni hartaldeko ardibaltzan nintzen ez bebai, beste batzukin batera, nintzen ibakarek, eneban probo sekolo zigarro. Bueno, zorionak. Claro, baina eske, eneban nahi guaixe izen, zestozten ardure, eta orduan eneban zigarro probo, eta orduan gaur egun bazegaz. Bueno, nik zigarroa probatu nuen, eta probatzen jarraitzen. Suposatzen dut baiet, eske ez naiz akordatzen. Eske ni nagusiagoekin ateratzen nintzen, no, 2 edo 3 urte nagusiago, eta orduan, pues, ahí empiezan a kodearse entre cigarro, Lucky, Winston, eta holako gauzak. Orduan, bueno, sin más, tabakoaren apologiarik egin gabe, horregatik, aitziber, ez erre. Gero, ja, orain bai, bukatzeko, zango nioke oso harro nagoela berataz, zoragarri egiten ari dela, beti bere kriterioa jarraitzen, guztiz, besten iritziei ere ez esan gabe, oso ondo portatu zarela, gauza asko egin altzen dituen ondo, ere egia da, baina ez dago inoiz soberan barkamena eskatzea, eta esatea, hau gaizki egin dut, bideo honetan, hobeto egingo dut, honi esker ikasi dudalako. Eta besterik gabe, zorionak, porketia, ole, oso ondo egin duzu. Bai. Eta listo. Eta ez matxaketako. Ez. Eta bizitzeko bizitzi topera bai. Bai. Eta disfrutetako da, ibiltzeko da... Bai. Ez dakit.
Bai, ere esango nioke, ke pena galdu duzula txikitako inozentzia hori. Ja. Ze kontxeratzen dut ez naizela batere, baina batere inozentea. Batere, osea, benetan, Eta gustatuko litzaidake izatea hori, tia. Ba, ni bana pixkat, konsideretana, eta niri elitzakide gustauka inbeste izatia. Baina inbeste zara apur bat. Vale, na apur bat. Nik uste hor mugan. Na Osea, apur ez bat. zara tonta izatearen inozentzia, Baina, bueno, intentzio honetan pentsan dabena, bai. Eta batzutan igual, bai pentsatu estramalen, igual batzutan, haiki pensar mal, azartetako, Bueno, ez dakit. Bueno, ez dakit. naturala izan. Naturala izan. Eta naturalak baga. Bueno, Besterik gabe, bai, Katarru. bukatzen, vale, hori egiten duzunean, bai, zera. ja, baina eske ez da... Gero etorriko zaigu ona Aitzibergar mendia eta Gixajoak hartuko du gripe bat zu egon zarelako. Hola. Ez aitzitxu, tranquil. Hau ja katarro pasau da. Hau ja zainauteko estultxu da. Vale. Bueno, Kariz. Badakizu, joan ginela, bueno, kontatuko dut. Zer? Vale, joan ginen Nojara asteburu pasa, Bai. lau pareja. Bai, Eta- honitzen. Bai, jakin genuen larun batean barbakoa. Bai, Vale, bai. No me hagas spoiler! Intoxikau izinela. Bai, Vale. igandean jan genuen restaurante batean, jan genituen navajak, zamburinak, tomaten txanladan, nola esaten da, de pulpo, no seke. Bueno, astelenean ez, aste arte gauean, nire mutilak. Tu haitzi gaizki nago, botaka, beherakoarekin ez dakiz eri du, lasai, da pasako zaizu, virusen bat. Bueno, ni gau hartan, goizeko 3:00 altxatu nintzen, baino, hola, Osea, izango Bai, baniz bezala kaskada bat. Goitik, betik, leku Ai, guztitatik. amaitzi, tia. Bueno, a ver. Ja. Ena izan esplizitua izan. Grasixiste kaskadi, bueno, kaskadi. Total, urrengo egunean lanera joan ezin, eta galdetu nuen Nojako WhatsApp taldetik. Aizue, zuek ondo zaudete? Ja, nire mutila, ni? Eta zuek ondo zaudete? Ke batia, kriston diarrea, ez dakiz zer, digo, no me lo puedo creer? Intoxicación alimentaria. Eta efectivamente, hor, zerbait jan genuen, uste dugu, navajaki, zamburinak izan zirela, ze... Baina esan duen deitxu bertalekora. Bai, gero batek vale. deitu zuen, esateko, oie, aizue, jakin zazue, hemen zerbait ustela ematen ari zaretela, eta gaudela, horrela. Eta ez dut zuen erantzun. Bai, telefonoz da, barkamen askatu, bai. ez zaigu pasa, aste hontan, sentitzen dugu... Osea, hori da, gutxixe. digno de denuncia, baina, bueno, jo que se. Jake gau esan kontetan, kontauko bai, azten nagusixen urte ginela, superrondo pasau gendule, zelako kuadro izan, hotela huelteti. Bai. Ze, bueno, urte ginen azten nagusixen pasau gendun superrondo, baina hori ez da importantiena da, buelta ginen goxoko zazpiretan hotel bata, sartu gendun hotel bata izeketanik, kalidadi guzteako. Ostia, oraindik pagatu behar dizut. Tranquil. Pagatu. Tranquil, lasai. Bueno, eta buelta ginen hotela zazpiretan, eta geunken check out amaiketan. Bueno, hagu gure bio bareixoa esan gendun. Ez goiz alarmaik ipintxa. Bueno, Ez goiz, esatuko digute. nire mamana jombi ginen bazkaltza markina, ordu bixetan hartuko autobusez natukoa. Bueno, total, heltzen da, garbitzaili. Tok, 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 tok. Ama biterdi, txikas, hosten leizke. Eta gugu, Non gaude, zer du da? Tagu literal, hola? Tok, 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 tagu. Ze? Vale, guazen. Yo estoy listo en un minuto. Bueno, sin más, preparau ginen minitxu baten, eta aurreko egunin, recepzio ineuen pertsonik ikusi ginuzela, super peripuesta, super... Gu literal, literal. Hoteleko arreratik ateratzen gauean. Hola? Ten, teren, ten, teren, ten, teren, ten. Eta Urrengo egunin, hemen, moño bat, holan, edo zelan, kriston karetaku, holan, txartela, que me la llevaba. tarjeti buelteti astu jakun. Bueno, sin más. Bueno, onarte, listo. Elkarrizketa, bigarren blokea. Ona, xeño! Entzulearen galdera. Vale. Ordun, oin deukeu entzulian bidixu nire lagun domitxuk Hasieran einde. entzun duguna. Hori da, eta ordun galderi da... Entzun egingo dugu? Bai. Kaixo neskak, egun baterako nor izeneko bazieten, famoso ez dana, zein izango zineten. Venga. Vale, interesgarria. Oso interesanti, baina oso labur erantzutekuz ez dugu denporaik. Aitzi, zein izango zinake? Nik nahi nuke izan, bidente bat.
Vidente edo espiritismoaz dakien baten bat. Bai. Listo, hortxe. Uste Vale. argi dagoela zergatik. Argi dago zergatik, bai. Nik pentsabot nahiko neukela izen bat nire bizi estilo super diferentzia eukena. Proba izeteko. Ez dakit. Baina jarri behar duzu adibide bat. Bale, adibidez astronauta bat. Bale. Adibidez. Eta holan... Ilargira Kasetari joan. izenez, baina beste gauzatzuk ingo neukez. Ilargira joan, hor playako sombrillatera, klavatu Olari horre bili. zera. Olako gauzatxu batzuk, olako movimentotxu batzuk, robota, zure doinua ipini, bitxarti. Bueno, sin más, eta listo, Kariz. Eskerrik asko, ikusi aurten, benetan zabiz. Bai, ikusi! Ikusi eta ikasi. Eta ondo entzun. Hobeto heldu. Eta listo. Hoixe, listo, besterik gabe, eskerrik asko beti bezala. Bueno, Eta bazkaltza goiaz. Agur, ala, lehenengo atala, finikitao. Ai, orain bideoan denez, hau egin daiteke. Bestela, Oh! Ala. Bueno, agur.